Arratsaldeon Eugeni, ta begira daudenei, txominazpiroz nazueni. Elkarrizketan haztu ditzagun virus musuko pandemi. Ta entzutea komeni, humorez dabiltzenei, badeguta nahiko premi. Jo, zebolleta, kaixo txabin. Atxaldeon. Zemur. Ondo. Jo, Ondo. zeko borritu, zukile horreko benetan. Ez pentsanik bai, Olako karambolata geho, nik bai. Gainera, aiztotuko dugu egia, deitu nionea. Edaki zein benetu zen flipatuago. Seguro ni. Zu, edo nizakatu, galdetu zen iranen, unen semea zera, eta hau nire kaltea duena. Pago batzuk botan ditu, emazionatuta, Erdian eta arratzea orduan? Bueno, Tolosakoa. Baina erdi. Bai. Bida, detaitxo atekarri A zu. ver, bueno, Nola erdian eta arratzean, bida, karritzut, festetako, Ala! Mila ezuke. etxen gartzeko, Ai, herria etortza almeatzen noiz patio, jo. jarriko dugu. Hemen utziko leu, Hola. ikusteko apa noeta naskibaile. Bai. Txaben, anotako jazera da. Bai. Esan deu, baina begun zotan gazte hasi zinen ez. Bai, txiki-txikitatik ja bapateako zehoi baneukan. Itxeko gaitasuna, oso... Bai, txikitatik ja, nahiko txikitatik bani batzen naiz ja bat urtekin eo. Nio, karo, importantzik eman gabe, eta guztiak zaiten hizkuntzakin jolastea. Gertune nola, giroi ezautueten, bai. Eta gehoia, lehenengo zeak, bertso eskolatako zeak, esango nuke, amaika bat urtekin eola, Angel Marikin, honetako Angel Marikin ingendun lehenengo bertso eskola saiak eratzera, gume ginala, eta gero Bixentekin, eta bueno, gehoia, pixkanaka. Agituz elkarteko kidea bazea, Aitare, hor ibiltzea, oain ez garai baten bezain beste batzuk gehiago bizitzako zeangatik, baina bai, sorreratik hor, eta oainik launtzen da horri biltzea. Zegu bai, emango zezun agituz. Hoxe. Batez izan zen, terpe bat, gure eskualdea, zuk ez dautzezu, noski? Oso bertsozalea da. Bertsozalea da, eta karo, ez geneukan sare bat, gure edade kidekon arten etzeon sare bat, orduan gu ibiltze ginen gure kixap, herriro pare bat iru bertxotan dakienak gutxi ora bera, eta parranda giron edo baina ez gendun alkarrez hautzen. Bistazio albai, jakin zeinek itezun beste herrin, baina ez gendun tratu. Eta pixkanaka, gu hasi ginen herrin bertan juntatzen, hasten behin, esan gendun, zatik ez geha, parranda itxoin beharren, zatik ez geha juntatzen. Eta hasten behin hasi ginen, eta gero enteatu ginen nolabait, Tolosan juntatze ziala baita, jende gehiago eta Iñaki Artola eta Alegikok eta Iñaki izan behar. Mikel. Imanol. Mikel. Eta gero Felix, gero go. Eta oin bidez, gero junginan, jende desberdina eskualdekoa eta edadene bai, koinzidituzun, denak edadetxu inguruko izatea, eta oso talde politia sortu zen. Eta orduan, esango nuke eman ditela, sare hori, eta ezagutzea, ze gertu,
ze jende interes antzeko ditun, ze jende da hon. Eta hor, ez dakit, jende pila bat esan dizuke izenak esaten hasi eta gero bakarren bat aztuko zait, eta seke hogeto lautzi. Dena. Hoi da. Plazetenere ibili hori zea eskolarteko eta ez. Eskolarten inoiz enun parte hartu. Ez. Gainera guatzen naiz, aukera behin euki gendula, baina ez ginuen asko bultzatu ezta, eta nire atzeaka gehiago aurreaka baino. Emate ziten hola bertigo mouko bat emate ziten gaztetan, eta nik gusto ibiltzen ditzen bertxotan, baino igual giro eroso bat, giro eroso baten bai, famili giron, edo lagun giron, edo hola. Baina emate ziten, eta guaindike bai, da txapelketa da gauza bat ez ditena, errespetu ondia emate ditena. Organizatu behar duzun, eta guain ere ez zenuke nahiko, zure bukua txapelketa edo lehia batean ikusi nahi. Ez, kuriosoa dana, ez dakit besten kasuk, bakoitza bere kasua edukitzeu, orduan, nire kasun kuriosoa, ni hasi nintzala pixkanaka. Eta orduan, pixkanaka plaza mota ezberdina egiten. Eta ni lehenengo aldiz jende arten, ez dakit lehenengo aldiz, jende arten, igual, lehen txego, baina hola, plaza bezala guatzen ez gabon eske batzutan, atetze ginen etxe, kantari baserri hola honetan, gaztek, herriko gaztek. Eta esan zieten batzu, zu bertxotan daitezu, txomin, zatikan atariro ez tezu pare bat koplago kantatzen. Eta, bueno, ni aurrea. Eta hola esein nun, lehenengo zea. Eta gero etortzen zaizu beste saio mota bat, eta gero poteo bat, eta gero afari bat, eta gero igual saio bat gaiakin. Eta gero hola pixkanaka, eta kontatu nintzen, egin nituen saio mota da esente, bertxo pelota bat eta dena. Bere araien oianakin, oiana iguananekin. Oiana. Afari raro bate baita galtzaundi kantolatzeu komikikin marrazki, oso afari polit bat xelebrea da, zen marrazkiri kantatzea, Xavier Silveirakin tokatu zeiten kantatzea, eta kontatu nintzen, txapelketa baten inoizen nula parte hartu. Eta hor 2015 inguruko asko dauden, 10 bat egongo ginen, etxukok, arituzeko inguruko jendea. Esan, txomin, oain, oinoiz ez duzu probatuko txapelketa, beti arantza hoi zerrotezan txapelketa ez. Eta horregatik aten nintzen, ikusteko, probatzeko, ez zola aspirazio zein neukola. Aspirazio gabe, baina zerbait emango zizun esperientzia behar ez. Bai, netzat, ni beti esatet, nervio motak desberdinak, beti otezea urduri pixkat ez, nunbait kantatu behar dezunen, baina txapelketan nire kasu mintzat desberdinak zian. Inda dukazun irudiangatik, kanpotik, txapelketa zerrotean, gero protokolo guztiarea jutezea zure izena altu nentzutea, txalok izenan eta xantaia txalok, aurretik ebai zozketa, kartzelako gela, dena ez dakit, oso desberdin bizitzen du. Nire epoka motxa esango du txapelketan ibilbide luzeik ez detin, baina. Bueno, baina behitxoak erakutsiko ez zen bizitzeagakeko beste ikuspuntu bat, etzekin jolaztea. Bai, itzakin ikuspuntu bat baino gehiago erakustizu nik ustez kontrakoa. Hamaika ikuspuntu eukitza ez, maigoro hil baten bezala, baztar guztitatik behidatzea. Eta denai ertzateatzea edo puntateatzea. Eta gero balio izu, bizitzako arlo desberdinetako. Gaien kasuan nola eramaiten zen ditun gaiaren esan edo
gaiaren kontua. Nik gehiago libretik ohitu izan du naiz, gehiago kantatu izan duen libretik, eta orduan gaiana, gaia dia dauzkazu 3 bala, botatzeko, tokatu zaizun, zozketa bidez, tokatu zaizun pertsona batekin, askotan, ez dezu ezagutzen, biztaz ezagutzezu, baina zozketaz tokatu zaizun pertsona batekin, zozketaz tokatu zaizun neurri hortan eta gai horrekin. Eta 3 bala horietan asmatzen balin bazu, jakite balin bazu, zea artista bat. Eta bestela, gehatzen zea igual arantzatxo horrekin. Eta afari baten adibidez, edo saio informalago baten libretik balin bazoaz, nik ez dakit zenbat bertso kantatuko jan libren afari baten, baina seguru pila badiala. Eta lau txarrak botata inor ez da goatzen, edo alderantziz, txarra bota izanagatik gero emateu jokua zure launak adarra jotzeko zu botazun horri, eta gero bueltan zutzako igual onura etortzea, eta gau guztiz joku horrekin pasatzezu, edo trabatu zean gauza horrekin, eta azkenen afaritik edo tordutik jendea ateatzea, bota dian lau bombazo genialidadeoik denak parrez lertu dianak, eta jendea gehatzea horrekin. Eta besten, lupa batekin aztertzea... Bai, eta ni nola eroso sentitzen nahi zen libretik, hori erantzungo izut. Gaiakin, ernei bili behazu, baitare, nahi etzaizkitola egunero aktualidadeko sekulako gai komplikatuk tokatu. Baina tokatzen bali matzaizu, jantzita hon behazu, iritzi bat eukitzea igual komeni, edo, hausnarketatxo bat inda horren ingurun, eskatzeu, bere lana eskatzeu, ze jende horren naizea. Eta agirago gaien kasua gehiago idala, txapelketetarako begira ez, igual afari batean zaudela. Afaritan zure ingurun egunero ze pasatzean enteatu bazu, herri batea jutuaren matzea, herri hortan herri hortako azkenengo nobeadek, edo beti hon behar du, bertsoaria beti hon behar du alerta begik eta belarrik, erne. Zuko dibidez, nola erramaten zenun gaia ematetik betxoa bortatze gaineko isilune hori, tentsio hori. Bat kanpotik emateu 2 segundu dela eta barrutik 2 ordu. Sufurtu urten, publikoan dago, eta zunagoetu sufurtzen dutela hortza gaina bainengo bertzera. Ni saiatzen nintzen alik eta praktiko nahi zaten eta kontzentratzen. Eta ari mutur bat ikusten balin bazu zerbait atea zen ezakela hortik, heldu lehenbailen. Bestela pasatzeana da, aztetzea pentsatzen, ez dut ezer pentsatu gaindik, eta denbo aurrei batek ez du lehin du publikon, bik ez du lehin due, jendea ia zurrumurruk hasia, oindik ez dut ezer pentsatu, eta hori izia pentsatzen, eta denbo galtzen. Orduan, alik eta azkarren, ari muturrai, ni bentsat hori saiatzen nintzen. Edo zein genio, despiste bat. Izan nahitek zuen zaten. Bai. Betxoa pixka aldebetea urtzita gero helduko diogu behar gara. Zer ikasi zenuzu? Nik ikasi nun, aurrena notan, ikastolan, gero batxiergo bat olosan ninun. Ordizen? Ez, ni Laskoaren ninun. Laskoaren. Bai, anoetretik asko jute ginen. Eta geho Donostia junitzen, ingenieritza elektronikoa ikastea. Eta gero master bat, inun elektronikako baita arrasaten. Zergaitik ingenieritza? Bueno, kuestio praktiko batengatik, gero irtera ikaragarri dauzkarako, ondo moldatzen nintzen baita,
eta gustatzen gotzen naiz batxilergoko araien tekno eta elektronika ikuitza gendun, eta hor ondo moldatzen izan logikakin dala. Eta batez horregatik gustatzen zitzaiten neurri baten. Eta ikusten nion izan zitekeela hasiatik eta zetaino abaniko izugarri aukala lana, gero lana edo zertan egiteko. Nun entzuzu lan. Oain, Irizarren, autobusak. Hombre, Inigo Gogoizta. Hombre, bai, etxordekin. Etxordekin. Eta egimelako Gorka Maiz. Gorka Maiz, Gabiriarra. Bai. Eta, esango jezu, eurien, eske, edute zegiten ikusirik, eske jazte bala, baina bedezan. Nire gustatzen zake gauzak nastea. Jendeak agiloak separatu iteizu, porque esaten ea elazeran gizate hau zentzu honetan. Eta galdatu nahi dizut, bertsoa izan da ingeniaritza ikasteko oinarri bat edo alderantziz loturak bat egingo zenuke bilen artean. Bai. Nik ez dut, bertsoa ez dut ikusten hobi gisa bakarrik. Ez dakit nola esan. Ulertu gilazu. Batzuk ikusi lezakea hola, dakit, nik nire kasun, ez nik ikustet, nik txikitatik gustatu izan du zait hitzakin jolastea, hizkuntza bihurritzea, txistea, broma, hitzak hartu, doblatu, berriro doblatu, asko. Orduan, improvisatzea ere bai, asko gustatu izan du zait betianik antzerki mundua, improvisazioakin o musika, edozein gauza. Orduan, bizitzan era bat aigea improvisatzen. Orduan, nik ikustet reflejo azkartasun bat bai lantzezu bertsoan bidez. Gero, bizitzako esparru askotan erabilitzen dezakena, adierazmena baita ere, hizkuntzan menperatze bat azkenen, hori da. Eta orduan, hori gero esparru guztitan zipristintzeu nahi gabe, ingenieritzan, noski laguntzeula. Jende aurren itzen behar balin bazu, eta noizpait jatu balin bazea jende aurren hizketan, edo deneako laguntzen. Esan jazu, bertsoak zer eman dizun, indegu galdera esperimentala, gero biaketa espera, baina ingenieritzak ere independientekoki emango zizun zerbait. Bai. Matizu, baita ere bertsoakin antzeko gaukana ikuspegi desberdinak landu beharra. Eta arazoi irtenbide bat, beti ere teknikok noski. Baina arazo teknikoi, irtenbide nola bilatu, azkar moldatzeko gaitasun bate bai, leku desberdineta, arazoak ez dakizulako ze forma eukiko. Orduan, nik uste dena bizitzan ezin dezula ezer bereizi ez, dena elkarrekin lotuta joa. Gure dena lotuta daude, gure barrun daun guztia azkenen lotuta Imanak beha. Bai. Bukatzeko zena haueagikiko edo badakit. Ez dakazu da olako kristalezko bola magikorik, baina nola ikusten duzu zure gogua hemenik urte batzuta. Bertsoai dagokionez, esatezu? Bertsoa, ingenieritza edo bizitzen zehar.
Nune hongoa, txaun. Seguro asko, guain naun lekun, gauzak ondo balin behi joat pentsatet. Espero ba osasunez ondo, eta humoreze bai, osasuntxu, bai beti. Zerra intentzitzu Bai. humorea. Hasierako bertsonea izan dizut, urte bete esan diazu elkarrezketa egin gabe pandemingatik eta ontzeala, ba, hoxe, egin behar dela pixka daztu, eta energi positibokin, jende humore txukin aurrea. Gauzak humore zagatu eta nukoi lezukumitu pandemia ingatibidez. Humoreak gauza asko konpondu daitezke. Humorea ez dela alagaga soil bat ez da. Eta puntu ez, zeba gehiago doa. Oso boteretsua. Humorea aizagea da, humorea turiztuka da, humoretik landu deltezke. Gauzik a priori ilunenak eta serionak. Humoretik landu daitezke bizitzako edozen gai. Nikala uste. Guala saiatzen gara bintzat. Hola, eta saiatuko gara. Txaminaz. Mila aizu, zuri. Etortzea gaitik benetan. Gustoa etorri gara. Eta egongo gara. Baina ez dagoa zuaitzakik, Hola. Zapi hartu eta Gonai. herriko festeta etorri beharko zu. Emara un plantxo, ba. Agur. Bueno,